Durangoko Arte eta Historia Museoaren 40. urteurren ospatzeko jardueren barruan, Hutsune Iturri, Beñata Atzieri, Alaitz Muro eta Raúl García Etxeberriak egingo duten performantza. Txema Muñoz, Gota, premio al mejor espectáculo de calle FETEN 2026. Premio Max al mejor espectáculo de calle. Una propuesta de magia y clown. Bocho Boogies, tras 25 años tocando juntos, rinden homenaje a Juan Crisóstomo Arriaga, Joe González, Carlos Velasco, Edu Basterra e Iñaki Jaio. Kaiara, Inka Gerraria, aurrentzako animazio eta abentura zinea. Dantza garaikideko 2 pieza labur. Sanglo y Klorofila, Laurra produzioarena, Gasteiztik etorritako taldea. Eta DAF dantza konpainia, KEA ikuskizunarekin, Gipuzkoako dantza taldea. Irati Bilbao, bere bigarren diskoa, Bloom, aurkeztuko du. Mikel Núñez, Fran Serrano, Aitor Bravo, Álvaro Zarzuela, Saber Arriola eta Isera Martiartu. Itzelesko taldea taula gainean. Alonso, ezinezko mandatuen mesularia, Durangarra den Aroa Blanco aktoresa, protagonista. Ane izango da, Alonsoren laguna, eta berarekin bidai ikaragarriak egingo ditu.